Kaixo egunon, zer moduz doa itxialdia, Lazkaotarrak, eskerrak, balkoiak eta horrelakoa dauzkagun eta hemen arnasa pixka bat har dezakegun. Bestela ezagite lau hormaren artean etxiko genukeen. Bueno, joan den ostiralean gertatutako batzordean izandakoaren berri eman izuenetik, berrikuntza bat izan da, eta berrikuntza hori da asteburuan zorioneko dekretua eman duela zerak Espainiako gobernuak, gure erkidegoko lehendakariari eta bere taldeari gehiegi gustatzen ez zitzaiona, gustatu ez zaiona, baina aldi berean EH Bilduko zerak aitzindarietako bat zera Arnaldo Otegi behin da berriz esaten ari zena, hori gabe nekez egingo zitzaiola aurre zera honi, virus honi, eta derrigorrezkoa zela. Kintorra katalana ere horra izen eskatu eta azkenean etorri da. Berandu, baina etorri da, zorionez. Bueno, eta horrek ze ondorio ekarri ditu Lazkaorako, Lazkaon lora zaintza zerbitzua esate baterako eten eginda, bertan bera geratu da, orain arte ari ziren lanean, baina orain utzi egin dute lan hori. Bestalde garbiketan ere ari ziren, hainbat udal eraikinetan garbiketan jarraitzen zuten, eta horretan ere udaletxekora mugatu da. Udaletxean oraindik bakarren batek lanean jarraitzen du beti, eta beraz eraikin hori bai garbituko dute, baina besterik ez da garbituko. Herriko lanak egiten dituen brigada ere bi eginkizunetara bideratua dago, alde batetik uraren zaintza, ur horniduraren zaintza, eta bestetik gizarte zerbitzuetan lanean ari dira. Horrek esan nahi du, berez 3 pertsona bat dira, orain bat ari dela lanean eta 2 guardian daudela. Larrialdiren bat edo izan ez gero, edo beharrik izan ez gero, laguntzeko, baina lanean bakarra ari da. Kale garbiketarekin lehengo zeratan jarraitzen da, makinarekin ari da urez xaboiurarekin garbitzen, gaurko eguraldiarekin ez du behar handirik izango, baina gainerakoan hori ari da egiten, eta zerbitzuetako ardura daukan Jon Eskizabel eta gure batzordeko kidea dena bera ere, etxetik ari da lanean, ahalduen einean behintzat. Gizarte zerbitzuen alorrean, familia bat gehiagok eskatu omen duela etxera zerbait jana eta botika garraiatzea, beraz oraindik familia batzuei jarraitzen dute zerbitzu hori ematen, eta hori oraingoz brigadaren eta EULENen artean ari dira egiten. EULENekin badu kontratuaren bat udalak, hainbat zerbitzu emateko, eta orain lan horretara bideratu dute. Beste gai bat materialarena da, materiala. Aste honetan ere jasoko da materiala, joan den astean esan genuen bezala, eta eskualde mailako banaketa egiteaz, eskualdeko herri nagusia arduratzen omen da. Alegia, gure kasuan Beasainek jasoko omen du, edo jasota omen du jada, material guzti hori, eta berak banatuko omen ditu inguruko herrietan, Lazkaon eta gainerako herrietan ere. Materialaren zera gaia dela eta izen berri bat, sigla berri batzuk ikasi beharrean gaude, NBE, orain arte Nazio Batuen erakundea genuen, NBE orain norbera babesteko ekipamendua, esan nahi du, gaztelaniaz EPI hitzarekin erabiltzen dutena, behin eta berriz ari dira erabiltzen, ea NBE-erik badagoen, nahikoa NBE badagoen, langileak beren lana babes osoz egin dezaten. Entzun ditugu kritikatxo batzuk ere, industrian eta badaudela, behar adina edo gehiago, eta gero benetan lanean aritu beharra daukan jendeak gizarte zerbitzuetan, naiz osasun zerbitzuetan eta materialez urri dabilela, horrelako kritikaren baten entzun dugu, baina guztia konponduko alda, borondate ona izanik. Eta azkenik, material horren banaketan, badakizu nola geratu ginen zeran merkatariei eta NBE bana, langileko NBE bana eramatekotan, eta horietatik uste baino langile gehiago dela aurkitu dugu, eta uste baino denda edo merkataritza gune gehiago daudela irekita, beraz ezin izan zaie ekipamendu bat baino gehiago eman, eta oraingoz bana eman zaie. Eman zaie bana. Gainera, enpresa pribaturen batek ere eskatu du, bere lana garraio enpresa bat izan behar du, eta bere lana egiteko behar omen duela zera, ekipamendu hori, eta oraingoz bada dagoenez, eta astero berritzeko
bermea badaukagunez, berrituko duten bermea badaukagunez, ematea erabaki zen enpresa horri. Ez ziren asko, 10 langiletik berako enpresa bazen, eta haiei ekipamentu bana behintzat, oraingoz besterik jasotzen ez duten bitartean aurrera egin ahal izateko ematea erabaki zen. Niren Aldasorok komentatu du, herriko lan guztiak, obra handi guztiak geldituta daudela, Gurutzeko zera garajeena, oraindik azkeneko zerak konponketak falta ditu eta geldituta dago. Ezin izango dute bukatu oraingoz, zerak konfinamenduak irauten duen bitartean. Iturgaitzagakoa atzeratu eginda, enpresa bat hastekoa zen atzo bertan, astelehenean hastekoa zen eta ezin izan da hasi noski lanean. Bukatu arte ezin izango du hasi. Eta, Iturrioz ere hor herriaren hegoaldean, ataunaldean egiten ari den lanean geldi dago. Merkadonaren galdera alkatea berak egin zuen, da guk ez digu erantzungo, baina zerbitzutakoek jakitekotan geratu ziren, zertan zen edo holako berriren bat jakiteko asmotan. Berez geldik egon behar luke, gogora dezagun. Merkadonak baimenik ez daukala eraisteko, gutxieneko lantxo batzuk egiteko baimena besterik ez daukala, alegia Jaurlaritzak eskatzen zizkion neurketak eta egiteko, hondakinen kudeaketarako baimen bat besterik ez zeukan, beraz ezer gutxi egiteko baimena zeukan. Eta azkenik, amaitzeko, zera batek adiskide eta EH Bilduko militante batek galdera bat luzatu zidan. Ari ginela galdera bat egin zidan. Ari ginela ematen informazioa gerontologiko egoera zein den eta bertako erabiltzaileak ze egoeratan zeuden eta faltan sumatzen zuela langileak nolako egoeran ari ziren lanean. Ea ondo babestuta ari ziren da horrelako zerbait. Eta guk ere galdera egin genuen batzordean eta galdera egitekotan geratu dira, gerontologikoan egingo dutela galdera hori eta esango digutela. Izan ere, kezkatzekoa da, badakigu gaixotutako pertsona guztien 16% edo osasun alorrekoak ari direla izaten, eta kezka oso bidezkoa iruditzen zaigu eta bideratu dugu bere lekura. Besteik ez askotarrok, gaur etxean egoteko giro ona daukagu eta gustora egongo gara. Hurrengo arte.